pertsonak daude, kontraesankorra dirudien arren, adimen artifizialaren garapen honetan. Eredu ez hitz egiten jarrai dezagun, ezta? Ereduak batzuk dira pribatuak edo ordainpekoak esan dezagun, baina beste batzuk open source, ez? Zuek hartu eta moldatu ditzakezuenak, ezta? Zer suposatzen du horrek? Open sourceak abantaila handiak ditu, eta batez ere Jonek esan duen bezala, gaur egun, besteek egindako modeloak ere erabili beharra dauzkagu bai edo bai, eta open sourceek ematen digun abantaila nagusia da barruan dagoena ezagutu dezakegula. Nola egin dagoen ezagutu dezakegu, horrek ateak irekitzen digu, ezagutzen dugun hori baita gure beharretara pertsonalizatzea. Tripak ikusi eta moldatu ditzakezu. Kaja beltz bat balima daukazu, oso zaila da hori adaptatzea, personalizatzea. Open source den momentuan hori egiteko aukera daukagu. Horretaz gain, badaude beste abantaila batzuk. Jabedun soluzio bat, azkenean, lizentzia baten menpean dago, ekonomikoki agian jasangarritasuna ez da hain erresa, eta open sourceak nolabait hori errazten digu. Eta era berean, gure egin beharretako bat, enpresei transferentzia egitea denez, transferentzia hori ere errazten du. Bai, esan dezagun, beraien beharrei dagokionez, erresagoa delako beraien beharretara adaptatzea, eta bai ere ekonomikoki jasangarritasun hori nolabait errazteko.